Orain 6 urte hasi ginen eta geroztikan derrigorrezkoa ez den olako elkarketa honetan oso ondo pasatzen dugu. Pasa ditugu, enteratzen gea herrian gertatzen diren gorabera guztiak, errepasoa ematen diogu eta gero ere hola tarteka bazkaritxoak ere egiten ditugu eta oso ondo pasatzen dugu. Eta da euskaraz ikasteko aukera. Etortzen naiz, baina nola ez dakit ondo hitz egiten, isilik egoten naiz. Aste guztia egoten naiz, egun honen zai. Etxean euskaraz egiteko ez daukat inor. Gu astero elkartze gea hemen, eta oso ondo pasatze dugu. Ikasi, pixkat ikasi, praktikatu pixkat, eta harremana baita, harremana oso politia atera da, gure artean.